Egoera sozioekonomiko oso komplikatua hainbate erritentzako, zako, enplegu tasak gero eta handiago denean, gero eta pertsona eta familia gehizau basterketa sozialan edo basterketa sozialan egoteko arriskuan eta rakala soziala handitzen denean, urkuiu eta bere gobernuak agerian usten dute ez, deukele, ez deuketela inongo planik, inongo proiekturik. Bere proiektu bakarra, abia hondiko trena, eh, deitzen da. Milaka eta euro zakarrantzira botatzea suposatzen dauen proiektua, inundik inora doien trenbatentzako diru publikoa. Aste honetan, ageri nautxi dute berriro ere, beste, eunta hogeita mairu milioi euro, tres dauzela zakarrantzira botatzeko. Bergarako eh, lisita zinoan, iru kilometro, abia hondiko trenaren iru kilometro soilik egiteko, eunta hogeita mairu milioi euro gaztauko direlarik argi dau dirua badauela, ez da diru publikorik ez dauela, baizik eta lehentasun e, arazo bat da. Urkuioren gobernuentzako inundik inora doien proiektu bat lehentasuna da, Euskal Herrio Bildurentzako osasuna, eskuntza, enplegua edo gure uin produktiboan invertitzea horrik izan behar dia lentasunak. lehentasunak.